Ni Oiana naiz, eta naiz Martina, Sara eta Paule Camino Ortizen ama. Nik uste bilatze dula lasaitasuna eta umeak hezitzea balore batzukin, eta nik uste eskola honetan baloreak asko lantzen direla, umeak ondo hezitzen direla eta jolasten eta jokuen bidez asko ikasten dutela. Nik uste herriki helburua beti izan dela gizartera bideratuta egotea, ezta? Gizarte hobe bat eskainiko diguten gazteak hezitzea, ezta? Ikastetxearekiko lotura handia daukagula irakasleak, uste konpromesua daukagula ikastetxearekiko eta Tolosarekiko, azkenean ikastetxeak Tolosan zerbitzu publiko bat ematen du. Gure seme-alabak hezitzaren zerbitzu oso garrantzitsua, eta uste gu daukagun konpromesu honek laguntzen digula gaztengana gehiago hurbiltzen. Ni Mikel Aseginola naiz, herrikide irakaslea, DBH-ko koordinatzailea, eta ikastetxeko aita ere bai, seme-alabak dauzkat bai haurrezkuntzan eta bai DBH. Bertan ikasten dituzun gauzak ez dira bakarrik akademikoak, zure izaera eta nortasuna ere sortzen laguntzen dizute, eta bai hemen bertan ikasitako kontzeptuak, bertsoenekin nola tratatu, elkarrizketak eta izandakoak azkenen hori zure nortasunaren barne izaten dira. Kaixo, Nerea naiz, ingleseko eta euskerako irakaslea naiz herrikidek, eta orain dela urte batzuk zaintzan ikasle ohia eskola honetan bertan. Eskolan baloreak izango litzateke gehien bat elkartasuna. Besteekin, beste kulturekin, beste pertsonekin eta solidarioak izaten, elkartrukea de baita. Azkenen denen artean lagundu bar garela. Zer izan behar duen eskola batek maisuak gogokin oki behar ditu, instalazio onak oki behar ditu, eskolanek baita dauzkela, programa ona, eta zer gehiago nik uste humanitatea edo, lan egiteko gogoa eta berritzeko gogoa, ideia berriak sortzeko gogoa, eta nik uste eskola hau aldaketa asko jasan ditula denbora gutxin eta oraindikan aldatzen dagoela eta gogokin aldatzen. Orduan nik uste hori eskola batentzako beharrezkoa dela eta hontan asko ikusten dut hori.